Perfecto. Listo, eskerrik asko. Lalo! Leheneko eta mentia zozketa egin dugu, eta, bueno, ja apuntatzeko zabetzen da, izango izut nolak elditudan zozketa. Bikotek dira Aron Zugaitz, Lalo Mantzi, Antxon Aitor Elkor Barrutia, Zuloa Gauriel, Gaizka Mikel Elkor Barrutia, eta Etxeberri Ibarluzea. Ostirala hasiko da, txapelketa, arratsaldeko 6etan, Gaizka Mikel Elkor Barrutia, Aron Zugaitz, izango da aurreneko partida, Lalo Mantzi, Etxeberri Ibarluzea izango da bigarrena, eta Zuloa Gauriel, Antxon Mikel Elkor Barrutia izango da hirugarrena. Interjai txapelketi da, jonek esan da modun, afizionau munduen, izalekin dauenik eta txapelketa garantzitzuena Euskal Herri hegoalde iparralde arluen. Bako intentzinoie purtsu bat kanporutze atetako bebai, berbetan gabiz. Egiz izan, futurure begire oso importanti da, batipat umientzako, eure peukitzeko referentzi bat, dana ez dala profesionala. Atzenin, hau da erdizien dagoen zozer, ez da edozein jokatzen, normalien ondo da bizenak, batzu sartu txendi, bestik ez, baina osasune beuki bida, eta aurten oso posik gauz, klasifika pasan urtin zeintzuk sartu zinekin, ja definitu dukegu ze formatu izango dan, 6 bikote, danen kontra, lehenengo bikotie direktamente finala jungo da bigarrena, hirugarrena eta laugarrena sartzen dizenak, jokatuko dabe semifinaletako kiniela bat. Zailkapena etxen da, por ejemplo, aurten jokatuko dabe zen pelotarisek pasan urtin zailkatu zin. Osea, guk etxogu ligila bat urtin zier, batipat maietzetik eta abendure, eta hor jokatzen dik kiniela batzuk, aurten diferente jogu, baina atzenin konzeptu bardine da atzen da puntuazioie. Osea, pelotari bakotxa jokatzio zu X funtzio, kirol batzordetik desiditzen da zemat funtzio puntuetan daben danentzako bardin izeteko, eta hor sartzen dizen lehenengo zeirek, jokatzen dabe direktamente interjai txapelketie, eta sisteran etxogun moduen, por ejemplo, klasifikazioen sisterako finala lehenenguaz, bigarnaz, desidu gendun kirol batzordetik sosketi etxeko, sosketi pelotarixen aurrin etxen da, argi da garbi gatzeko, eta, atzenin, hemen jokatzeko norberak beran postu irabazin bidau. Apurtxu bat bada, futbolin txampiona izeten da moduen, konzeptu bardine, oza, ligan salkatu biza, jokatzeko. Interjai sisterentzako da modalidade bat, azkenian landu deuna o sortu deuna, batez ere pentsatuaz, kompetitibadia eta motivazioa lantzeko, ezta? Klasifikatzen dira onenak, bai zageruak eta bai aurrelaxak. Horrekin zer lortzen dugu, zirkuituen urrengo urta behira, danakotia entxufauta, motibatuta, sartzeko ligila hontan, klasifikazio hontan, nun baitxaredan eskaparate bat, txosuk esan duen bezala, beste salto kualitatu bat emateko profesionale, adibidez hemen dakau ekaitzez, ez bakarriko negatik, noski, azkenian balixo izan behar da, profesionalea juteko, baina dakau ekaiz nun, juntzan urtean interjairen egontzan, eta gero mantzun saltua profesionala. Azkenean lortu nahi deuna da, sistera bezala, bermatzia, 7 probintzitan gehi. Josu esan duen zela, internazionazio batea begiratua, nun referentzi izatea, enpresa profesionala nun begiratu nun ikusi, zeintzu dian honenak. Azkenean urte osoko lan bara, ez? Nik uste afizionau maian dozen dana, egon gehan danok, objektibo bat ipintzeula eta dala interjain sartzia eta gero behin bertan zuzela irabaztia. Baina nahiz da hilabete batzutako torneo izan horren atzian urte osoko lan baro sisterako zirkuituan lehenengo 6etan sartu behartzea eta ez tezo hartu beharlo ez. Eta horixe, gero irabaztia keston poseman zian egiz esan da, baina horixe. Bestot, pelotari zontzat, interjaireko zailkatzi urteko helburuetako badala, ez? Azkenin beste txapelketa asko jokatzen dira, baina sistera zirkuitu jokatzen da, urte osun zier jokatzen da txapelketa da, orduan, regulariadi
pixkat neurtzen dan txapelketiala, ez? Orduan, hor lehengoen hartin egoti eta interjaire zailkatzi, pelotari zontzako nik bezo satisfazio badala, ez?